Gorozikar batzuk trenez lehenengoz. Tren heldu zenean, orain dela ehunda piko urte, jendeak etzekin oso ondo zertzen ura. Eta halaxe, Gorozikan, bazuden bisen arremazte, horrekin kezkatuako behintzat kuriosidadez. Trena zerote zen. Eta erabaki zuten, egun batean, tren ikustera joango zirela. Eta Gorozitikatik irten, eta Zornotzatik Bilbora. Bilbora llegatu ziren, eta orduan bakarrik trenbide bakarra zegoen besteik. Eta ikusi zuten trena, eta jendia trenara sartzen. Eta beraiek atzetik trenara sartu ziren. Primera klasen sartu ziren. Eta interbentore etorri zenean, altxarazi eta hirugarrena bidali zituen. Tantxe, viaje hasi zuten, egurrezko aulkioietan, eta ez dakit, Logroñora edo Tuterara aiatzerakoan, ailegatzen ari zeirela, gizonak izan zuen, zera egiteko gogoa, eta emazteari esan ziren, begira, hemen nago estu, bakizu zera egin behar dut, eta emakumea, zoaz, hor, txokoren batean egizazu, eta halaxe, txoko bat bilatu zuen, baina kasualidadez. Egun horretan, lehenengo aldiz bere bizitzan kaltzontzioak jarri zituen gizona. Eta ahaztuta, jantzita zituenik, hasi zen, trakajetxe, tantxe, bere beharrak egiten. Gero, jantzi eta berriro esertzea joan zen. Eta esan zuen, biguña, orain biguña, primeran bezala, aulkia biguña, zertaz konturatu gabe. Jaitsi ziren, hori Tudelara edo Logroñoa ezaginoa, ailegatu, eta jaitsi ziren trenetik eta ostatu batea zerbaite, mokau bat jatea, bazkaltzea edo afaltzea. Eta hantxe zeudela, emaztia, kiratxau, usain txarra. Zikila, nondik, ze usain txarra dau. Eta orduan justo gizona gogoratu, kontxo, badakize gertatu den. Eta emaztia ere saldu zion, eta nola, eski bakizu, lehenengo aliz kaltzontzia jantzten dituela, eta aztuta, eta gizona, joan ziren ostatura lo egitera, eta sartu gelara, eta emaztia gara. Kaltzontzioik bota itzazu hemen digan, kiratxa dagoen hemen. Eta kaltzontzia erantzi, dena ziginduak, bere zera horrekin, eta lehiotik bera bota zituen. Lehiotik eta kasualidadez etxazpitikan zein pasa eta serenua. Eta serenuaren gainean kaltzontzio zikin horiek erori ziren, ikusi zuen, gora igo, eta gizona harrapatu eta kartzela sartu zuten. Esateute, bi hauek, ez zirela inoiz gehiago trenean ibili.